da zure izena? June. June, ze izen polita. Zenbat urte dituzu? 5. 5. Horrela. Nik ere baditut 5, kuidao. Zure izena? Alex. Alex. Ta bakizu abizena? En akardegi luzen dut arte urrutia. Oso ongi. Aizu, June, zure amak edo aitak prestatzen duten janariren bat ez zaizu bat ere gustatzen? Bai, pure. Pure! Eta zergatik ez zaizu gustatzen pure? Zen, zatixakin eta duten desazta gustatzen. Pure ez. Aizu, irakasleak zuri zer iduritzen zaizu? Asko hitz egiten dutela? Bai, Bai. Batzutan igual gehiegi? Eta zer gustatzen zaizu asko? makarroik. Tomateri. Bai, Maravilla. Botzen aldizu beste zerbait. Tomateri txorixua edo. bai, Txorixua. eta saltxitxak. Saltxitxak nik ere ba. Ales, gose zarenean zein janari magikoa gustatuko litzaizuke zure plateran azaltzea? Espagetizak. Do you like brokoli? Ez zaizu gustatzen brokoli. Ez da bat ere. Normal. Aizu, etxean eta kalean eta horrela parkean eta tontakerik eta egiten dituzu, June? June. Batzutan igual egingo dituzu, batzuk. Normal, ez da zer pasatzen, oso ongi. Txakurrak horrela mugitzen duen buztana, zer esan nahi du? Pozik dala. Oso ongi. Inoiz hartu alduzu horrela gordeta, txokolatea, eta gurasoak ez dia enteratu? Bai, amumak emuzten. Claro, amonak emandakoa. Eta ze esan zuen amonak, ez ezer esan, Baina gero eskutanean da azkandin ikusi eman kotxin eguanen sartzen. Toma, goxua zeon txokolatea. Bai, Gustatuko litzaizuke, Alex, Spiderman izatea? bai. Bai, zergatik? Ez que nire superhore favoritu dira. Ala, Spiderman. Bai, June, congratulations. Oso pozik nagoa. Zurekin. Gauza pila bat kontatu dizkidazu, eta horrek zer esan nahi du? We are the champion, we are... Baduzu paga, Alex, ematen dizute paga. Asteburutan paga da dirutxoa zerbait gastatzeko. Ematen dizute? Bai. kromuk erosteko. Toma. Eta zenbat ematen dizute? Bi, Anda, toma. Eta bi asko da do gutxi da? gutxi. Gutxi, claro. Alex, espagiti txorixuekin, Spiderman, begira. Eta hau da, egiaren domingo.